Alde pixka bat zeot, saken, bentsat, aritzek aurrea hori sakatuko dik, eta nahi berriz kuadreria datzeago. Hoi gara betuko oitxure ditu gaurko neztek gehiagik ikusten, gaina txapelketa ofizialak jokatzeizkien, neguz, da udaran berriz herri ebiltzetuk, baina aldin behin ikusten dek. Ederki moztu du Tolosa hirugarrenak eta aritzek eramaterik ez du izan bat eta huts. Gorriak aurretik oraingoz. Tolosaren sakea ikusiko dugu berriz ere. Gaur aurrelari biak herri berekoak dira. Amezketarrak. Urte mordoa danamana bat. Tolosa. Eta profesionaletan lehen urratsetan ari dena bestea. Aritz. Oraingoz veteranoak aurretik dira. Tolosa eta Xanti. Atera Tolosak. Eta tanto. Ez da behar bezala jarri Otxandorena. Ezker Orman berak uste baino gutxixiago atera zaio pilota. 2 eta huts. Tolosa. Eraman Otxandorenak. Gantxoa Tolosak bizi-bizi, eraman Aritzek. Atzera Otxandorenak. Tolosa. Moztu. Jaso Aritzek. Xanti, pelota ona du. Ederki gozatu du, az eskuinka da. Zazpian bote errebote ingurutik, eutxi Otxandorenak, ongi. Gantxoa. Hau ere oso ona du Xantik, baina ez du gozatu, pelota arriskutsua. Eta tanto izango, eta tanto. Kamara bat zegoan hor da. Kamara bat, artekariak ere hortxe, denak elkarren gainean. Hiru eta huts. Ez du gozatu hori Xantik, aurrekoa bai. Hau oraindik ere aurreragotik joal izan du. Baina gozatu gabekoarekin egin du tantoa. Atera Tolosak azpi-azpitik gurutzatu gabe. Eraman Otxandorenak. Atzera Xantik. Moz gehituek, baina iritsiek. Tolosa. Atzera bizi-bizi. Eraman Otxandorenak. Erori egin zaio Tolosari eta Xantiri baztertu. Eta dirua doblean, orain, Josean, 1700 gainetik. Bai, diru ben aldeatek da oain irutan tokin, ondo jokatzen hasi ditu, baina oain di partidun hasi ira bakarriek. Oain arte Xanti oso ondo hasi jokatzen, gozatzen gaina pelota, da Otxandoera berriz hain ondo ez. Oain niri esan dio hasi iran bakarri gaenik. Otxandoena denbo luzen ondek, txapelketan jokatzeko aukera izango zen gainen zen, titular espalin mazan ordezko, baina ez jokatzen izan partidu, urte luze, denbo luzen ondek geldi. Eskuko jaio baten gati, eta oain partidu batzu bazen baizik, baina oain di gutxi, oain ez da ikusten, B jokue, B puntu egiztik harrapatu oain di. Orain ere ezkerka da indartsua gora joan zaio, goiko txapara bete-betean. Tolosak atzera. Arro egi utzi du hor Tolosak. Atzera Otxandorenak. Eskuinez gozatu ezinik dabil. Aritz.
Ezkerrez atzera Otxandorena. Moz geratu zaio Xantiri. Atzera Aritzek. Eta Xantik txababera. Erdi-erdiko pelota zuen. Erraz, eraman beharrekoa. Ez, Zuongillo. Bat eta lau. Aritzen sakea. Pelota aldatu aldute, Ez, pelota behakin saitu hile. Eta dek aurreneko pelota gaina, lehenengo pelota, Aritzek eta ateuena, nahiak eta behakin saitu hile, eta baina Aritzek atzea berriz bai. Aritz erasoan ongi, eraman Tolosak. Txokoan utzi, baina arroegi atzera Xanti. Xanti gongi. Tolosa pelotaren bila, keinu egin, atzera Xantik, ez du gozatu. Tanto. Eta bai, tanto. Bai. Nahiko egin du Otxandorenak. Azkarratea zaio eskutik. Eta gozatu dago pelota jarra izan dizkien, bi tanto indituna, Xantik, bik izan ditu zabale aldein da. Hor zeo zuloa, horrea gota gara zeok. Bost eta bat. Keinua oso ondo egin dio Tolosak. Eta Xantiri iez, baina oso pelota gaiztoa. Tolosaren sake luzea, ez da pasarik. Eraman Otxandorenak. Nola gainera. Ederki gozatu du orain. Mugairiarrak, baita Arriosarrak ere. Gora! Eskuinez gozatu du Xantik, baina goiko txapara joan zaio. 2 eta 5 eta orain bai. Orain saskira jo dute Aritzek eta Otxandorenak beste zerbaiten bila. Otxandoren ari da pilotak hautatzen eta begira zer nolako jendetza den gaur Eibarko astelena pilotalekuan. Eta ez kantxan bakarrik, goian ere bai, zutik ere jende asko. Hau da beteka da hau, eta hau da giroa. Begira, hor goiko irudiak dituzue, oraindik ere jendea esertzen ari da, baina ia dena beteta, goian ere. Askotan esan izan dukik, Josean, pelotalekua ia utzik partidurik onena baino hobe dela, partidu eskaxeagoa jendez gainezka dagoela. Eta gaur, jendez gainezka bintzat bazagok, gero partiduak alakoxea ateratzen zaigun gaur norgehiago kabera ere. Hala ikuskizune asko ze kompletoa izan guke, baina frontoia espektakulo azten dek, girotik, frontoia bete eta balima dau. Askoz horti azten dek, eta nik beti izan dut, partidu bat txarragoa ikusi dela, frontoia beteekin oso ona frontoi utxipaino. Hotza gehitzalako, hotza gehitzalako. Gaur berotasuna bintzat hasieratik ikaragarria da. Giroa
Alakoxea. Pelota gosez etorri dira denak ere. Ikusmina handia delako. Eta badakigu. Etxetik ere asko eta asko, milaka asko zaudetela gaur begira. Ea, zuek gu denok asetzeko moduko ikuskizuna ateratzen den. 3 eta 5 hemen lehendabiziko partidan eta Aritz erasoan. Otxandorena. Orain gehiago gozatzen ari da Mugairiarra. Atzera. Eutsi Xantik. Arro. Otxandorena. Xanti, aztertu egin zaio eta eraman ezin, 4 eta 5. 5 eta 1 aurreratu dira Tolosa eta Xanti, baina gauzak aldatzen ari dira orain. Berdinketa erdiesteko tantu bat besterik ez dute behar. Aritzek eta Otxandorenak, eta orain asko hobeto ari du Otxandorena. Bai, Otxandorena gozatzen ari dekoan, hobeto ikusten dek. Eta guain kontan mintza Xanti pelota txarrazin. Gaurrekoaren oso urruti sartu behar izan dik, eta bi pelotoi behintzat behartuta galdu izkik. Eraman Xanti, Aritz pelotaren bila, gantxoa. Ezin. Antxe zegoen Tolosa 3. Baina ez du eramaterik izan. Bizi atera zaio eskutik Aritzi. Eta ez du ondo jo, Bosna. Atera du Aritzek. Eraman Xantik. Atzera Otxandorenak. Indartsu benetan. Eutsi Xantik. Iñaki Otxandorena. Orain atzean nagusitzen ari da Baztandarra. Aritz. Bien tartera moztu. Fetxi orain Otxandorenak. Eta Xantik, txapa bera, motz xamar geratu zaio. Baina ala ez zuen galtzeko muko pelota, pelota oso nauen. Piskeat motz intzio, baina... Aurretik dira, Aritz eta Otxandorena. Atera du Aritzek. Xantik eraman, ies eginda baina, deja da antxe zegoen Tolosa. Aritz erasoan. Atzera Aritzek. Txokoan utzi, baina ezker horma jota. Eta orain Komeriak Otxandorenarentzat. Aze pelota eraman duen. Bikain Tolosa eta tanto. Bizi eta ederki gurutzatuta. Bai, tanto ona izan dek, arbeko pelota ondo jarrik, gozatu indik. Aritze buru esaldu ipizkiador txokon utzi nahi izan duen. Baina oso atzen pelota jarri eta oso ondo bukatu dik.
Eta Otxandorenak azte pelota eraman du. bai. Atzeraka etorri, korrika bizian eta baztertutakoa gainera jaso egin du. Baina gero Tolosak ez du barkatu. Oso bizi eta gainera ederki gurutzatuta. Hor ezkerra doktore maneiatzen du Amezketarrak. Amezketarretan veteranoenak alegia. Eta Tolosa eta Xanti pilota aldatu nahirik. Gustoko aurkitu dute. Eta Otxandorena eta Aritzari dira orain pilota hori probatzen. 161 pilotak da orain artekoan, Otxandorena gehien, 53, Xantik 49, 31 Tolosak eta 28 Aritzek. Inaxio Tolosa. Bizi atera du, sakea da, baina eraman Otxandorena. Ederki gurutzatu berriz ere Tolosak. Atzera Xanti. Ez da gargi ibili hor. Geixiago ere aprobetxatu ziteken pinu hori. Atzera Xanti. Eutxi Otxandorenak, larri zen. Ea nor nagusitzen den atzean. Tolosa. Atzera bizi. Eraman Otxandorenak barruan da. Eta arriskutsua hori ere barruan. Eta hori txapapean. Aurrekoak ies egin dio Otxandorenari, Tolosa erne zegoen, baina honek ere ez du gozatu. Eta Otxandorena ongi heldu bada ere, txapa azpiralde egin dio. Pelotorre botea zabalea, anaiak kostazaiok, eta Arizulek Otxandorena gondo eskatu zio, baina zin bildu pelotoi. 7 eta 6, gorriak aurretik berriz ere. Tolosa. Xanti. Aukerako pelota. Ez du beharraina aprobetxatu. Tolosa keinu. Atzera Xanti. Eta Otxandorenak ezin eskutik ies egin dio. 8 eta 6. Zuen pelota txarra hori, baina gaizki jodu. Tolosaren sakea. Luzea, ez da pasarik, eraman Otxandorenak. Moztu inaizin txapa gainea, baina... Eta kanpora. Bi atzelarik pelota gozatu dezente ditu, Xantik pelota gauna joizki eta Otxandorenak bai, baina galdure normala baino gehiago galtzen ditu. Pelota dezente galtzen ditu, eta batzuk ona gainea. Horrentxe ikusiko dugu eta posturagatik berehala ikusiko dugu moztu egin nahi zuela. Hori zen bere asmoa, baina ez du ondo jo eta kanpora alde egin dio. 7 eta 8. Xanti garitzen sakea, doi. Larri. Atzera Xanti.
Botez jarri da Tolosa. Moztu. Ze pelota sartu duna. Tolosa keinu, atzera Xanti. Indarsu. Errebote ingurutik eraman Otxandorenak. Moztu Tolosak, jaso Aritze. Tolosak ez du behar bezala gurutzatu. Otxandorena. Ondo Aritz. Eta Tolosak ezin hor ezkerrean gutxitan utxe egiten du Tolosak. Baina Aritzek ederki moztutako pelota zuen. Egoainko ondo defenditxuek Aritz, atzelai launtzea atea gaina, eta egoain pelota nahiko txarra, oso txarra jarri dit. Zortzina. Azpitik atera du, ederki gurutzatutako sakea, eraman Xantik. Boleaka da, jaso Tolosak. Atzera. Eraman Aritzek. Xanti, aukerakoa. Ederki gozatu du, oso ondo. Zazpian bote. Eraman, baina kanpora. Otxandorenak saetxetik sartu behar izan du eskuin besoa. Normalean ezkerra sartu ohi duen postura horretan alegia. Tokirik etzuelako. Oraintxe ikusiko duzue, errebotean untzegoen begiratu du, eta beldur pixka batekin sartu du eskuina. Aurreko hormara iritsi da, baina zabalera joan da gero. Bederatzi eta 8. Sakea gau. Eta tanto. 10 eta 8. Oraingo eraman du Otxandorenak. Ezkerra idea Tolosak, jaso Aritze. Sartu intzaiok. Atzera Tolosak bizi-bizi, pelota gaiztua du Otxandorenak, baina eraman. Atzera Xantik. Hau ez du asko zobea Otxandorenak. Gaizki jarriek, gaintzen lekue bat zeukean. Gaizki jarriek pentsatzen zulako lekuik etzula izango. Eta botiboleaz jarriek, baina bazin lekue esku luzatzeko eta jotzeko ere bai. Bai, lekua eta denbora ere bai. Bai, denbora ere bai. Zango arinak ditu, oso arinak Otxandorenak, eta hor bazuen tokia, baina beldurtu eginda, botiboleo jarri da, eta aurreko pelota zailago hauen, anaiak moztutzeko posturekin, besagain oso bizi jodik, oso atzeak etorriek, eta oso pelota zaila amandik aurrekoa, eta hau errebote ingurun nuen, baina lekue bazin. Tolosa. Xantiri ies egin dio. Ezkerrez jarri da Tolosa. Eraman Aritze. Arroegi.
Atzera Otxandorenak. Xanti. Atzera Aritzek. Atzera Otxandorenak, erki gozatuta. Ongi Xanti. Tolosa. Moztu bizi-bizi. Ongi Aritz. Erne zegoen Otxandorena eta ederki atzeratu du. Bien tartera moztu orain Otxandorenak. Gantxoa. Tolosaren ñakua. Xantik atzera. Gora. Bai, netzat bai. Bai, bera egin du ezker horma joguenean eta goiko txaparen muga hori jo izango du. Bai, netzat txapan, beti goraiko ala pelotak, txapa jodik eta goiti bera indi pelotak. Bai. Nabarmen inbaitu pelota gaina goiti bera. Hotsik ez dugu entzun, baina goitik bera nabarmen egin du, oso nabarmen. Eta hori txaparen muga hori ertz hori jo duelako izan dela pentsatzen dugu. Oraintxe ikusiko dugu, egia esan zalantza hundirik etzaigu geratu, Goian izan dela ia seguru nago ni neu. Eta errepikapena ikusteko modurik ez dut uste izango dugunik, baina goian izan dela iruditu zaie epailei ere, eta geu ere iritzi berekoa gara. 9 eta 11. 1800 eskaintzen ari ziren aurreko tantoan. Artekariak gorrien alde dirua, orain 1900 diote, 700.000 izango da azpitik. Atera du Aritzek. Eraman Xanti. Txokoan utzi Aritzek, iritsi egin da Tolosa. Ondo Otxandorena, eta kanpoan izan dela esan du epaileak. Oraingoan jendea ez dagoain ados, baina berbertan zegoen. Bai, txistuatu izan ditu, baina hori izatean itxo jaken. Beak ondona ikusi gainen zegoan metro bate indi pelotore botea. Eta nik uste olakotan geinen epaile izatek arrazoi. Etxeberria Jaunas, segurako epailea da, eta botea egin duen unnea ez da horra geri, baina bere alaxe jaso du eskua. 12 eta 9. Atera Tolosak. Eraman Otxandorena. Etxi Xantik. Atzera Rioxarrak. Oso atzera. Errebote ingurutik eraman Otxandorenak. Eta hori ez. Xanti harki gozatzen nahi Ia desente tanto zemaiz bidaina peloti galdua, hasiera hartan galdu izki pelota errexak, ona, baino
asko gozatzen da. batzuk eta izan dizkit. Asko gozatzen, asko jotzen, eta gehienetan dominatzen aidek, beha hintzen aidek. Anaia aukera gehi izaten aidek, sartzeko. Aritzek beak aukera gutxi izaten aidek. 13 eta 9. Xanti, pelota ona du hau ere. Atzera. 6 terdian bote, 9 terditik eutsi Otxandorenak. Aritzek Otxandorenari utzi dio, nahi bien tartera moztu. Oso arro atea zaio bolea. Atzera Otxandorenak, azte ezkerka da, Josean. Ikeragarri ez azpiti atzein di botea. Baina Xanti dotorek enduziok, eta Aritze sartzeko aukerik ezik izan. Defentsan orain Aritz. Bien tartera moztu Xantik. Eta hori eramaterik ez du izan Aritze. 14 eta 9. Eta oso seguru ari da Xanti. Eta indarsu. Ederki moztu du pilota hori, eta Aritzek ezkerrez txapapera. 5 tanturen aldea. Orain arteko alderik handiena. Hasieran ere Gorri zegoen dirua, alde handirik gabe, baina Gorri, eta orain 1.600 diote gainetik, 100.000 izango da azpitik. Xanti Gartzia. Atzera. Otxandorenak. Aritz. Ongi Xanti. Ederki atzeratu du Aritzek, eta baztertu, eta tanto. Bai. 10. urdinentzat. Bizi atera zaio eskutik Aritzi. Ondo arrotu eta atzeratu du, eta 8. kuadroan erabat baztertu zaio gainera. Xantiri, 8 terdian ia. Sakea berreskuratu dute urdinek, Gaztek. Urrutian zetu sartuek. Tolosa erasoan, eraman Aritzek. Otxandorena. Keinu Aritzek, atzera Otxandorenak.
Gantxoa Tolosak, luzea. Tantoa menperatu dute gorriek, orain moztu. Eta tanto. 15-10. Lehen da bizi ezkerra irearekin behartu du Aritz. Eta gero txokoan bizi moztu du. Osteraino joan behar izan du Gibelka Aritzek eta handik eraman ezin. Tolosa. Azken partziala, 7-2, 8 joan dira. Geroztik bi tantu esterik ez dute egin. Urdinek, 7. Eta oraintxe 8. gorriek. 16. sakez egindakoa. 3. Tolosa. Sake laburra, erdi-erdikoa, eraman Otxandorenak. Atzera Tolosak. Altu. Arro egiutzi du, atzera Aritzek. Larri, baina barruan. Bai, niretzat ala izan dut. Denak ez dira ados, baina bai, niretzat bietan ala izan da. Aurreko orman zalantzarik gabe eta ezkerrekoan ere bai. Hau ere justu, baina barruan. Aritz, Sotamanoz Tolosa. Atzera Xanti. Zabalera doa pelota hori. Handik bildu Otxandorenak, ongi. Gantxoa Tolosak, eraman Aritzek. Earki, hemendik oso pelota txarra jarri zaio baino. A ber, bai, bizi atea zaio eskuti, baina gozatu ala seitzarri jatzen dik, frontisik ez dik aprobetxago. Hor bikain aprobetxatzeik, ondo daunen, okun daunen bentsat Otxandorenak. Pixkanaka ari duk, baina hori indik etzeko. Pixkana ere, bai, pixkana ere, baina ikustek eskutatik da bentsat, lesiok eta aztuta daula bentsat. Zabalera Tolosak, eta kanpora Aritzek, 17. gorrientzat, 17-10. Anaia dejada ina izan duiko indik, Zabale altu xamarate zaiok, baina Aritz iritsi eta beste deja batekin. Beste deja bat indik. Hor Tolosak eta Zabalean. kanpoa, efetogin kanpoa jundek. Hor bertan dejada ina izan duziok, atzea, eta kanpoa jundek. Zabalean goxoan utzi du Tolosak. Beste ñaku batekin erantzuna izan dio Aritzek, eta hau Zabalera kanpora. Alde handia partidua utxita dagoela ematen du, baina auskalo. Oraindik ere erreakzionatzeko denbora badute Aritz eta Otxandorenak gazteek. Inaxio Tolosa. Eraman Otxandorenak. Eta hori berriz ezkerrez txapapera. 18-10. Mila berreuni. Bai, batzuk ja oitabi inguratzen ari dituk eta besteko hain di amarrantzek eta aldeare handiedek, marka june. Eta jokune bai, horre bai.
Eraman Otxandorenak, Tolosa, ezkerra irea eta tanto. 19:10. Eta bai, partida erabat hautsita dago orain. Tolosaren sakea. Hau sakeak. Atera du, ezker hormatik atera zaio Otxandorenari, baina ez da iritsi. 20garrena, 20:10. Bikoiztu egin dituzte Tolosak eta Santik. Aritz eta Otxandorena. Ia erabakita dago. Norgehiagoka hau, baina ia. Tolosa. Atzera Santik. Aritz. Keinu egin eta Otxandorenari utzi dio, honek atzera. Boleaka da ikeragarri Aritzek, baina eraman Tolosak hori ere. Txokoan utzi, Xanti iritsi eta atzera. Dena izan da boleaka da bikainura ondoren ez errematatzea. Eta azkenean utz egin du Aritzek. 21:10. Dotorea izan du boleaka da, bizi eta luze eta... Hotsarea etxu du, hemendik, kaskota guzti. Gozo jotakoa izan dik, ondo pasaek garai, ondo atxaik eta kio txokon utzidik eta Santian zai zeukean. Eta ez di bukatu, baina polit izan detako, hain bukaeran oso urrutit izartuek. Oso goitiz etorren pelota. Aurrekoaren amorrazioarekin. Bai. Erdira atera du Tolosak, eraman Otxandorenak. Azken tantoaren faltan Tolosa eta Santi. Otxandorena. Ezkerra irea Tolosak, eraman Aritzek, atzera, tanto izan liteke, bai, tanto. Suertez, baina tanto. Bukaera gara, mantziok. Ezkerran txotore izan dek eta gero sotamanoz horreatzi nahi, baina jotzea juntek eta zabaleatea zaiok eta... Eta barruan eta... Barruan da ondo behintzat. Aurkariei Gusainik ere ezin hartu noski, buruz gain pasatu pelota horrek. Aritz eta Otxandorenak ere iristeko modurik ez du izan. 22:10 eta Josean, zortzinara artekoan ez zian ematen gero partidua gorrela utzi behar zuenik, baina handik aurrera nagusi izan dituk, jaun eta jabe. Hala izan dut bai, Santire oso ondo jogatu zaziek, gozatu duz eta pelota joz, baina zortzi arte pelota desente galdu eta urduzko ez dituzte galdu unik bagarrik arrimadutakon bat eta pelota txarren bat, eta Santi nagusi izan degatzen, oso ondo jokatu dik, pelota asko gozatu dik, eta gero anaiak oso zuzen eta oso ondo jokatu dik, eta gero Otxandorena berriz, ze esan, momentu batzu izan dizki politik gozatu duna, baina behak pelota dezente eta guen di be joku puntu hartuare daula erakutsi, galare gogoraziak, eta Aritzek aukera gutxi izan dik nahi baino, eta urdun atzelarik ezpaio dominatzen aurrelarik oso gauz gutxi ikia izateik. Beno, 229 pilotakada izan ditu norgehiagoka honek, Tolosaren sotaman hori azkenengoa. Tolosak sakez lau tanto egin ditu, Aritzek bat erez, dejadaz bat Tolosak, Aritzek bat erez, airez bi Tolosak bat Aritzek, txapaginean moztuta bi Tolosak bat erez Aritzek, atzean tanto bat egin du Tolosak, Aritzek bat erez,
erasoan pelotarik ez du galdu Tolosak Aritzek bat, bestela bakar bat galdu du Tolosak, beste bi ere galdu ditu Aritzek bat behartutakoa, beraz 10 egin eta bakarra galdu Tolosak, bat egin eta 3 galdu Aritzek, alde handia dago datu horietan. Eta atzelari dagokienez, atzean tantu bat egin du Xantik, beste bat Otxandorenak, 7 pelota galdu ditu Xantik, 3 behartutakoak eta denak lehen zatian galdutakoak, Otxandorenak berriz, 4 sakez gain, beste pelota mordoska bat ere galdu du, guztira esan bezala, 129 pelotaka da, Otxandorenak gehien, 140, Xantik 128, 88 Tolosak eta 69 Aritzek. Beno, balenda biziko partidak honen beste eman du, baina gaur hemen hainbesteko beteka da eragin duen partida, bigarrena da, txapelketari